bloke logikoekin egin aldi izen ariketa batzui buruz hitz egingo dut oraingoan. Hortarako bideo batzuk grabatu ditut eta argazki batzuk jarriko ditut ere, pixkat azaltzeko ze motatako ariketak egin aldien, bai? Normalian garrantzitsua da blokeen ezaugarriak ondo desberdintzea, bere ezaugarriak dira kolorea, tamaina, forma eta lodiera edo mehetasuna, bai? Egin aldie ariketa desberdin asko, bat izan leike begiak itxita, umeak ikutzen, blokea deskribatu behar du bere forma, baita ere egin alda umeak borobilan jarri eta blokeak junpatzatzen eta eskuekin ikutzen ondo, bai, oso garrantzitsua da umeak ikutzea blokeak, beraien forma ondo ulertzeko, baita ere gorputzarekin azaldu alda hori forma, hau da lehengo borobilak egingo ditugu gorputzarekin, lurrean margotuta borobil bat berau ibiltzen deskribatzea, karratu bat edo laukizuzema gorputzarekin egitea, baita ere triangelu bat, bai? Bueno, guk ezaugarriak pixkatxo bat ikusteko zelakoak diezen eta ipuin bat asmatu dugu, bueno, guk ez, umeek asmatu dute ipuina, oraingoan ezaugarrien arabera, borobilak, laukiak, laukizuzenak eta triangelua jarri ditugu bakoitza bere etxeetan, eta gero ipuina asmatu dute. Bueno, hemen bideo bat grabatu dut eta nire blogean bukaeran ikusiko duzu, aukera ukiko duzu blog ikusteko bideo guztia, baina bueno, apurtxo bat jarriko dut. Zein da gure protagonista ipuinarena? Eta zein da hori? Bueno, hurrengo gauz egin duguna izan da denda bat egin, sortu dugu denda bat, eta bai, erosten joango ga, eta erosterakoan argi uki behar dute zer erosi behar dan, eta orduan eskatu behar dute ezaugarri guztiekin blokea. Gero bloke horiekin egin dugu irudi bat, bai, aurrerako agertuko dan bezala, eta ia. Ikusiko dugu, zer ikusten da. Bueno, kargatzen dagoela muten dau, hurrengora pasatuko gara bestela. Gero bukaeran beti egongo dira bideoak ikusteko aukera, bai? Zer nahi du? Orduan, hurrengoa gauza egin duguna, izen da hau jokua, bai? Jarri dugu hileran bloke batzuk eta beraien ezaugarri guztiak izan behar dituzte eta berau jun saltoka, bai? Eta ondo esaten badu aurrera pausoa, txarto egiten badu salto atzenuntz. Karratua, urdina, fina eta handia, ez? Bale, hurrengoa. Bale, ezaugarriak ikusteko. Suge bat ere egin dugu, sugea izan alda, guk ez dugu margotu lurrean, baina margotu alda suge bat lurrean, eta esan umei jantzigin, berdala hori sugea eta jasteko forma asko dauz. Ezaugarriak jartzen dituzue zuek, edo libre itxe aldozue apur bat. Garrantzitsua da beti blokeekin ere hasiera baten joku librea egitea, bai, gero ja gidatuagoa izango da, bai, baina hasieran igartzeko eta pixka desberdintzeko blokeak eta joku librea be oso garrantzitsua da. Ordan guk kasu honetan, bueno, zuek sugea esan aldotazue nahi dut gorria izatea. Ordan pieza gorria bakarrik erabili behar dituzte. Edo pieza borobilekin, edo triangeluekin, edo triangeluta gorriak direnekin, bai, horrek zuen arabera. Egin aldituzue suge pila bat. Guk egin dugu suge bat eta gero egin duguna da etiketa jarri suge horri pieza kentzeko. Bai, orduan jarri dugu etiketa desberdinak, bideo bat jarriko dut. Orduan orain izen
bai? Bueno, gero egin dugu bideak egin ditugu, bai? Egin ditugu ezaugarriak jarri eta beraien multzoak egin behar zituzten hasiera baten, eta gero multzo horietatik bide desberdinak irten dira, bai? Ba, hor ikusten duzue bidea urdina, gorria eta horia, eta beste bideak izango ziren lauki zuzena eta karratuak. Eta gero, bideak aurrera doaz, eta beste ezaugarri batekin egiten dute topo, eta ezaugarri horrek esaten dizu aurrera zeintzu jarraitu behar duten, bai? Hemen handiak, txikiak jarraitu behar zuten aurrera, hemen bakarrik triangeluak, hemen txikiak ez ziren guztiak, bai? Ezezkoko atributo honek oso garrantzitsuak dira, matematikaren printzipioetako badalako ezezkoa, bai? Hemen ez badago beste multzo baten dagoela jakiteko. Gero etxeak egin ditugu, horiak eta gorriak, eta barruan gela bat dagoenez, gela horri beste atributo bat edo jarri dugu, ba, etxearen barruan, gela horren barruan egon bar dira gorriak, baina borobilak ez direnak, eta hemen horiak eta lodiak direnak. Hemen sartzen dira karratuak eta urtetzen dira gorriak ez direnak guztiak. Eta gero egin ditugu ebaketak ere, bai, bi multzoen artekoak, orduan multzo baten karratuak dauz, bestean gorriak ez direnak, eta ebaketa horretan egongo dira bi propietateak betetzen dituztenak. Bai? Joku gehiago ere egin aldiez, adibidez blokeak jarri danak eta bat kendu eta beste umeak bi talde egin aldituzue, eta orduan talde bakoitzak besteari eskatzen dizkio bere piezak, bai? Kartekin egiten da moduan, eta orduan pieza gehien lortzen da benak, bai irabazi egiten dau. Eta, bueno, urrengo baten jarriko ditut gehiago.